Ainara Manterola naiz eta oso pozik nago mugimendu hauek hemen gertu ikustiaz eta parte hartzeko aukera izatiaz. Ikusten duten ez egunero ba oraindik gizon beharra da holako mugimendu aurrera eramateko, emakumeek mugimendua aktibotasunera bultzatzeko eta posa handia emateit ba honen parte izatiaz. Kriston satisfazioa emateit laguntzia emakume hau edan nahi haien gorputzekin konektatu eta aktibotasuneko bide hortan jarduera fisikoa eta kirolan maitza guztiz gozatu dezaten. Thank you.